Egun on eta ongi etorri apirilako 21 hauteskundeak direla eta egingo den ezohiko udalbatza honetara. Udalbatza honek puntu bakarra izango du eta bertan hauteskunde mailetako kideen izendapenak ezatuko dira, zerrenda hori osatuko da gaur, zozketa hori egingo da gaur, eta bestetik hauteskunde kanpainako panelen zozketare egingo da. Besterik gabe, hitza idazkariari emango diot. Bale, hasiko gea hauteskundeen mailetako kideen zozketarekin. Hemen beti biltzela sorteua Estadistika Instituto Nazionalaren idazelek web bidez egingo da. Hauteskunde egunean udalerriko 18 eta 70 urte bitarteko hautesle diren herritar guztiak hartuko dira kontuan. Lehendakari edo honen ordezkaria izendatzeko batxilergoa, bigarren graduko lanbide heziketa edo hauen maila gehiagoko tituludunak artean egingo da zozketa. Bokalak eta hauen ordezkoak izendatzeko eskola graduatua edo gutxieneko duten tituludunen artean egingo da. Izendatutako mahai bakoitzeko lehendakari eta 2 bokalen, 14 ordezko ere izendatuko dira. Eta, zozketaren emaitza espedientea jasoko da eta Tolosa hauteskunde batzordera bidaliko da. Gara, orduan, zozketarekin. Jakinarazpen ofizialak nolabait esan gaurtik hasi eta astelehena bitartean egingo dira. Gaur korreoz bidaliko dira eta eta gure webgunean gaur bertan zintzidikatuko dugu herritarrek kontsulta egin dezaten. Jarraian, egingo da panelen, ez da zozketa, azkenean da aukeraketa. Aukera egiten da Eusko Legebiltzarrerako aurreko hauteskundetako emaitzen arabera, orduan. Emaitzak honi dira. Lehenengo geratu zen EH Bildu, bigarrena EAJ-PNV, hirugarrena PSE eta laugarrena Podemos ahal dugu ezkerran hitzaiu. Orduen aukeraketa orden honetan egingo da. Guk lehenengo aukeratzen dugu. Lehenengoa? Bigarrena. Bale. Bai. Gu azkena, 6garrena. 6garrena, bale. Eta zuek? 3garrena. Laugarrena? Bale. Sin más, laugarrena, bale.